crash set. Gabon, deizuela, Gabon urtzi, moduz. Gabon, bai, hemen, gustora. Mentxe, hitz egiteko gozo. Bai. Hori. Beti, ni nahiko, bai, kuskusera. Ba, eske, egon nahi, tío. Increíble. Lehen esan dia, justu, agian igual bat batek prime bota, osea,
Sartu da, ja, tipo batek prime, aiatzen dauen, Forest. Pua, ez zio pua. Joder, pua, gabe. Gabon, Razkin, bueno, eskerrik asko primagatik, baina oso sorpresan harrapatu nau. Zeatik itek parre? Ez neban espero, oza, holan ez neban espero. Ez que, claro, da beti izan nunda onpu egin, ni bai. Joder, vale. Beti ukitzea pua maten ben eskure baino lurrintzoan. Gabon Andertzu Bilaga, gabon da noi. Bai. Bueno, ja zingo batzuk, a ver, hau, niretzat positibo diru mate zidekelako, baina. Ez, ondo dago. Posten naz, olakoak, benetan, oza, nik hasi geran ondala urte batzuk ez neban oso ondo lertzen, igual ja, bueno, ez dakit beste da debatekoan azelako edo, YouTuberen ez, holan eklosioa edo behar pizpen hori ez, baina orain, alik eta hori denbora pasata ikusten dodala zu bezalako jendeak zelan erabiltzen da bene plataforma ondo iruditzen zeta azkenean, bueno, ez dakit beti musikariek gauz ez, pentsatzen ea zelan egin bar dugun, honetaz bizitzeko duintasun batekin, baina zentzua aukitzea, azkenean hau bestera bat baino ez da, osea que vamos super ondo eta postenaz, eta bueno, ojalá que vea más solos. El siguiente, a ver si me acuerdo hacer yo. Ojalá, baina, claro, bueno, bendi bizitzeko asuntoa oso gaizkiziok, gaina euskeraz, baina, bueno, agian, etorkizun Norbait hasi berzan. Ni egon, a ber, euken naban pentsamendua noizbaiten, baina ez nuen nire burua holan modu finko eta serio batean egiteko ikusten. Eta, bueno, eta zeu zauz orain, que perfecto. Bueno, a ber, nik YouTubeen, esken nire, ez kestek erresa, claro, hemendik ezin dege hemendik bizi, eta orduan, orduak sartzeko ere, joder, badibidez, jotaken tutoriala, nik 12 tutorial egin izkian. Eta hasierako tutoriala ditu nahiko txorrada, en plan ez diat, igual 2 ordu tardatu nian iten. Baina gero, igual jotakena igual tardatu nian 50 ordu. En plan, tablaturak egin... Eta gainera eske amengo musikarik ez dago ondo, berez ondo hori transkribituta, eta egin bardozu zeu lehenengo lan hori, gero, zeuk, igual, ikasten amaitzen. Gero ikasi egin behar, jotzen, claro. Claro. Bai. Gero, ateratzea eta modu apur bat erakargarri batean, ez? Ateratzea, jendiak, eskenean, hori, olako bideo bat erakargarri eta interesgarri egiteak baita bere lana deko. Eskenean da, zeu, kamera baten aurrean, hau holandala esaten, eta bitartean gauzatxo bat hemen agertzen, ez? Eta egin barduzu apur bat ritmoa bilatzea, eso es mucho kurdo, tío, eta gainera zeu egin barduzu, dana. Claro. Eta ja momentua pixkat Twitchen sartu nindu ala 3.000 Twitchen euskeran alde dagoen plataforma baten nola kontaktauzia behan, eta ordutik ja Twitchen eus, Twitch askoz komodago dek. Hartzeiat lan bat, zuekin kontaktatzen, eguna jarri eta bar, baina berez ja behin eszenata dena prez daugadan momentutik, lan hori egin nuen dela ez dakiz bat hilabete eta ja Bai. Baina bueno, ja hasi gaitu pixkat niri gaia interesatu zitek eta baina normalean galdetziaten lehenengo galdera izatek pixkat eure burua aurkezteko, zeina izen, nondik ator, zenbat urte, musika munduan zenbat denbora ibiliaiz, ze talde, bueno, hemen talde asko ikuste izkia, horretik esateiat baita. Vale, bueno, ez dakit, ez naz asko lusatuko. Bueno, urtzinaz, Bilboko tipo bat, beti egon naz musika egiten, txikitatik, etxean beti egon zan gitarra edo instrumenturen bat. Eta, txikitan hasi nintzen piano klasak jasotzen, 6 urtetatik aurrera, 6 urte. Eta, daurik aurrera, momentu batean, hasi nintzen baxo elektrikoa jotzen be, Bilbo hemen musika eskolan zegoen banda txiki batean jotzen, ez dakit aize instrumentu eta olako big band rollo batean, eta hortik ja saltoa egin nuen, gitarra bat, etxean betianik egon zan gitarra elektriko bat hartu nuen, eta hasi nintzen jolasten, apur da momentu batean bakarrik punteoak eta jotzen, eta egunen baten autu zitzaidan, benetan ja ikastea kantu bat. Eta, berez nik
gitarra irakasketa finkorik ez dut jaso, beti egin dut apur bat nire kabuz, bueno, beti eukin dut norbait, noizbaiten igual, egon nintzen Robert Rodrigorekin denboralditxo bat klaseak jasotzen, hemen Barakaldoko tipo bategaz. Hori makina baek, Sonatzen txikizten Bai, makina. da, vamos, gitarrista prototipo heavy metal total, gainera puarik gabe jotzen zaben, nik berez ez nuen olakorik bilatzen, baina eskenean ondo zegoen, zen nik igual, denbora horretan, ez dakit, gitarra alternatibo roi horretan oso sartutan nengoen, afinazio grabetan, eta berarentzako gauza raroa zan, eta niretzako beria baita raroa zan, entonces, tipo oso irekia, eta oso, ez dakit, oso, interes asko pertsona zan, eta pertsona da, eta naiz eta bere roioa ez izan, interes asko erakusten zuen, ez? Eta azkenean, emon zen, irakaskuntza egoera interesgarri bat. Nik azkenean, eta gero ni irakasle moduan ibilina urte askotan, eta azkenean hori izan bar da beti, ez, funtza. Berdin da zeu eta biok musika berdina zentzutea, baina beti egongo da komuneko puntu bat. Beti egoten da, melodia, soinua, estetika berdin da. Baina beti egongo da gauza bat, ez? Biontzako onuragarria dana. Eta, hortik jarraitu nuen, eta ja, berez hori, irakasten hasi nintzen, eta hori, beste aldetik, ez dakit, 18 urtegaz edo hasi nintzen taldeetan jotzen, printzipio baten, nire sonaldean zegoen talde guztietan jotzen duen, danetarik, metal, hardcore, medio pop, talakoak, eta, momenturun batean, hasi nintzen Xabi Enkoreko abeslariegaz, batu ginean, ez dakit, holan, nahi gabe edo, musika apur bate, musikaren jolasten, eta, da hortik artera zen Enkoreren lehenengo maketa, eta hortik aurrera, ibil izan naz, musikan, ez dakit, musikarekin bizitzen, nik esaten dudan, ni ez naz berez musikaz bizitzen. Musikak ez dit bakarrik edo berez nire musikak ez dit emoten, nire eguneroko ogia. Baina egia da, nik egin dodan musika hori, edo nik Enkoregaz eta beste zenbait aldegaz eukin dodan, ez dakit, bide horretatik, gero atera direzen beste bide asko, bestera batean zinezkoa izango zala, gertatu izan. Orduan, azkenean bizitza, musikarekin bizitzen naz. Eta musikaria naz, teknikaria naz, baina, teknikaria baina ni beti izaten dut baita mai bat kontrolatzen duen musikaria nazela. Nik berez ez dekote, hainbeste, ez dakit, jakintza tekniko espezifiko, orduan, saiatzen naz baita, ni, ez dakit, behintzat orain, batek daki urte batzuetan, ez lan amaitzen dudan nire ibilbide profesionala, baina, gustatuko litzaidake horrean, jarraitzea, azkenean, nik hori, estudioan edo zuzenekotan edo egiten duan lan hori, musikari moduan egitea, eta beraiekin, ez dakit, nivel berdinak gauz dela, sentitzea, bai beraiek, bainik, eta azkenean izatari musikari moduan ez ibili talde horietan, beraiek ni holan ikustea. Eta, momentuz, ez dakit, oso gustora nago plantamendu horregaz, baina, behar duen baita bueltatzea apur bat nik jotzeera, eta nik jotzearen, eta nik zerbait esatearen momentu horretara, eta momentu honetan, otoi deitzen da proiektu horretan nabil, momentu batean nire kabuz egindako lan bat izan da, azken bi urte hauetan, baina orain, hasi gara justo gaur, ensaiatzen, eta betiko lagunekaz, harinaz, horri forma bat emoten, eta, lehen esaten izuna, ikustenea zer deko zentzua zuzenean botatzera, eta zer kez, eskotan badakizu, los que somos muy barrokos, beti gertatzen da momentu bat, emoten da momentu bat, non esaten duzun, bale, esto es demasiado, no se va, ez teko zentzurik, ez? Eta, orain garbik eta prozesu horretan gabiz. Orduan, noladak, otoiren grabaketa danak, EP horren grabaketa danak grabatu joan instrumentu guztiak, ala pluginak intzio egin da, lan mitiko MIDI. Depende, danetarik. Egon direz, momentuz atera diren bi kantuak, berez bateriak programatuak direz, baina, nik saiatu nintzen apur bat soinu hori bilatzen, The Kills, dekon punto sintetiko baina akustiko
hori apur bat jorratzen saiatzen, ze beti gustatu izan jata asko elektro eta tekno sonoritate hori, baina beti kutsu organiko bat, ez, eukinda. Eta printzipio baten, eta uste dut epe osoan ikusiko da, Niretzako azkenian otoi ez da berez gitarra talde bat, da kantu talde bat. Igual desberdintasun handiena hori izango litzateke, ez? Niretzako ez na saiatu gitarra erabiltzen instrumentu printzipal bat moduan. Gitarra azkenian izan da medio bat kanta bakoitzak txekon mezu hori apur bat zuzentzeko, ez? Evidentemente, karo, niretzako gitarra da instrumentorik ez eskura dekodan instrumentu hori, edo lehenengo momentuan otutzen zaidan hori, gitarra arteatzen zait. Baina, saiatu naz teklatuekin ibiltzen, azkenean, pianista moduan beti gustatu izan zaizkit, pianon emoten direzen, ez dakit, noten orden desberdin horiek bilatzen, azkenean gitarra batean beti okitzen dugu, ez? Tonika, tercera, quinta, tal, no seke. Ta, karo, piano batean eukin aldozu 3 grado jarraian, da, repente zelan apaintzen dozun behian, funtziona leike, orduan, saiatu izan naz, solako teksturak bilatzen, sinte eta pianotatik, eta, eta gero abotxaren asuntua, ez? Niretzako beti, ez dakit, inseguritate gehien emoten zean esparrua hori izan, eta beti izango da, eta beti izan da holan, eta behintzat... Ahotsa zaileak. Zaila baino, ahotsa zeuria da, gitarra bateri sartu aldiozu efektu bat, edo distorsio bat, edo delay bat, edo afinatu, edo desafinatu, edo ez dakit feismoan jolastu, baina ahotsa zeurea da, eta bardotik sartzen da, eta zeuk esaten dozun, azkenean zeuk esaterakoan, zentzu bat hartzen dau, edo beste zentzu bat lortzen dau, eta pentsaten dozun momentu horretan, zeuk esaten dozuna, naiz eta ondala denbora bat idatzi izan, igual zentzu berdi bat jasotzen da, eta azkenean niretzako hori politena eta aldi berean zaiena hori izan da. Idaztitako letrek zentzua aukitzea. Ez izatea bakarrik aitzaki bat, melodia bat sartzeko, ez? Ez letrak niretzako, ez dakit nola baiteko piramide bat egingo bagenu, letrak eta melodia printzipalak hemen egongo lirateke. Eta gero, beste izango litzateke apur bat, horren ez dakite, hori. Sustengua, hori da. Orduan, honek ja, pixket dugu hasia izia kompozizioko gauzek esaten. Orduan, imaginatzeat normalin musiko gexenak bezala, ike funtzionatzekela harmonitik hasite, ez? Hau riff batetik hasi, eta gero ja meloditara eta letratara pasau, ala prozesu ezberdina ibiltzek. Depende, depende zein epokatan. Vale. Bere momentuan enkoreekin beti esango, askotan Xabik ideia konkretu, Xabi pianista da, bere ordun berak zeukan ideia konkretu bat, arpegio bategaz eta bots bategaz horren gainean, eta hor ja dekozu hori, kantuaren funtz osoa, eta hortik jazten zara apaindurak ateratzen. Hasikera batean, 100%, rifa ateratzen zen, eta rifetik egitura, kantuaren egitura agertzen zen. Naita nahi ez, berritxarraken kutsu hori beti egonda ez, geuga azkenean, ni justo unibertsitatera joan nintzen, jaio musika hil atera eta pare bat urte ostean, uste dut, baina justo lehenengo urte horreta, 18 urtega zentzen nuen estreinakoz berritxarraken disko bat. Eta karo, horrek ja bialtzen dizu, leku batera. Eta, karo, berak, igual Gorkak bere momentuan ja osnarketa hori eginda zeukan, eta segurazki abotsak eta letrak lehenago atorreko ziran rifa baino, baina niretzako zer zan esplosiboena rifa, ez? Eta orduan, juten zinean apur bat, hori, muskulo, giarre horretara, edo energia du, ez? Zu hori bilatzera. Eta gaur egun ordea, egia zan, gehien bat, epe hau etxean, ez dakit, gaueko 3 egindako abots notekin konposatu dut, baina literalmente, ez dakit, pare bat letra, pare bat hitz, sonoritate polita zeukatenak, eta hortik saiatu izan naz apur bat, soka botatzen, justo betrikorez esan behar dut, izan zala aurreko, lehenago neukan egoten nintzen beste lokal batean, hemen Rekalde auzoan Bilbon, justo nengoela dana matatzen, etxera juteko, justo konfinamentu rollo horren ostean, maiatza ekainan edo 2008an.
eta atera zitzaidan ipso facto melodia, tirururun, osea, ez dakit, osea, tontoren egiten. Ez nuen ez da nik soinu ateratzeko ez dakit, mandatua emon, atera zan hori. Eta momentu horretan jak emon fan plan gorilaz. Eta hor geratu zan, baina grabatu nuen bazpada. Eta junzan garatzen, da bai horre esan behar dut, apur bat melodiak emon zuela, bai, idea. Baina melodia kuriosoa, melodia kuriosoa, tiri, lan... Bai, da jostagarria. Bai. Da oso jostagarria. Azkenean, saiatu zan naiz baita apur bat, ez dakit, beldur guzti horiek kentzen. Azkenean beti zirudien musika gauza oso serio izan barzala, eta seriotasun kutsu horrek askotan, ez dakit, musikaren hori jostagarritasuna eta apur bat sorpresa roi hori kentzen diola, tio. Eta saiatu zan naz, lehenengo ideiak mantentzen, lehenengo pultso hori gordetzen, eta ez buelta gehiagirik emoten, zazkenian nabaritzen duen, tio. Eta badeko daz, epe honetan ateako danen 6 kantu dauz berez, baina grabatuta badeko daz beste 6 edo 7, eta ez dute pasatu kortea, batez be, ez zeukateloko bapatekotasun puntu hori, ez? Eta hori da, momentu honetan, bintzat, hori behar dut. Letrak nahiko landuak dira, nire nivelean, esan nahi dut, edo nik jordatzen duan literatura nivel kaskarro honetan, baina musikaren partetik behar nuen, hori, batekotasun puntu hori eukitzea, eta zuzenekoan saiatuko gara, gustatuko litzaiake apur bat improvisazio roi hori bilatzen. Momentu baten juntza dizu pixkat interneta, egon da hor break moduko bat, baina bai, más o menos uste ulertu dizugula. Vale. Bueno, lehen esan duzu hori, klase asko edo klase fijorik ez dezula jaso, baina baita ere aipatu dizkidazu ja, septimak, tercerak eta bar, teoria musikala badakizu? Bai, nik berez pianoa ikasi nuen, eta horretan harmonia eta hori guztia ikasi nuen, bai. Eta gero ja horretaz aparte, saiatu zenaz baita irakasle moduan, aliketa kontzeptu gehienen hartzen, beti momentu bakoitzean, erabilia izateko, bai. Baina, alanda bere, esan behar dut, ez dio dela kasu askorik egiten. Esan nahi dut. Hori galdetu nahi nizun urrengoan, plan, erabiltzen duzu? Era intríntziko batean, bai. Osea, vale. Argi dago, azkenian norbait saldu behar badiozu zerbait, naiz eta zeuk buruan erreferente melodiko da harmoniko batzuk euki, osea, taldei eta estiloi buruz esan nahi dut, zeuk komunikatu behar dozu, eta netzako igual, beti esaten genuen, kuadrillan esaten genuen, la séptima Nine Inch Nails, la tercera Nine Inch Nails. Igual, taldean edo nire zirkuloan musikarik ez zekien norbaitek esaten zuen, vale, es que la tercera esa de Nine Inch Nails, eta berak esan nahi zuen zer zan, pues la tercera en picardía, ez? Estamos en tonalidad menor, baina sartzen dugu hirugarren mayor hori. Vale. Hori berarentzako zan la tercera de Nine Inch Nails. Vale, ni behar dot orain, beste norbaitegaz jotzen dodanean, nolabaiteko, ez dakit, hizkuntza bateratu bat eukitzea berarekin ulertu alizateko, ez? Baina ez naz asko sartzen horretan. Ezkenean badaukadaz, ez dakit, gustatzen zaita asko gainera bilatzea apur bat soinu inkomodo edo ez zain korrekto hiek, segunda menor asko gustatzen zaizkite sartzea, naiz eta igual era apur bat, ez dakit, borroso batean egon, kapasko dauz kantuetan, orduan saiatzen da solako kontzeptuak erabiltzen, baina askotan en detrimento de la canción, ez dakitzen esan. Osea, saiatzen da apur bat enguardatzen. Igual gauza super pristin bat bilatzen baino. Osea, no me verás hacer una séptima plan John Mayer. Vale. Ondo dago, eta beretzako super ondo dago, eta gustatzen zait bera entzutea hori egiten, baina ez da nire rolloa. Pixkate baita galdetzen nian, egin diaten galderaek, claro, azkenean jartze baldin badituk pentsatzen egiteken edozer gauzak eukiko dik azalpen bat teoria musikalaren eskutik, ez? Beti. Galdera zia pixkat riff bat ateatzeko orduan, melodia bat ateatzeko orduan, pentsatzedek rollo,
Indiat, hori, adibidez, hirugarren gradu menor bat indiat, eta orain jungo nauk lehenengora, eta hemendik jungo nauk dominantera, eta dominantetik berriz batera, ez A ber, duk hori esan nahi dut. erabiltzen. Ez dut, a ber, Zaneat, kontzienteki. konstienteki egiten dut, baina ez dut horretan pensatzen. Esan Vale. nahi dut, adibidez, kantu honetan, ez dakit Petrik ordena, ez? Azkenean 3 akorde maiore jarraian dauz. Ez dakit zuten dan. Oain bai. Azkenean, Queens of the Stone Agen kutsua deko, evidentemente, orduan. Badau, ez dakit, akorde guztiak maior izatearen roi horretan, badeko punto melodiko eta anarkiko bat, eta asko gustatzen zait, eta holako estilotan funtzionatzen dago oso ondo. Eta azkenean moten dizu, kriston askatasuna zeuk eskala mayor, menor eta mixolidioetan ibiltzeko, baina, karo, esan dakoa, digo ahora mayor, menor, mixolidia, baina momentuan abotsa edo melodia ateatzen dudanean, pentsatzen ari naz batez be tekstura eta apur bat pisuan. Igual noten arteko pisuan edo erlazioan, baina ez modu matematiko konstiente batean baizik eta niretzako zentzua edo momentuan ez dakit, sentsazio bat emoten daben nota bilatzen. Ez dakitzaren esan. Osea, suena muy esoteriko, baina berez eske holan funtzionatzen dut. Osea, ezingo nuke... Ez dakit, ezingo nuke... Azkenean, naiz eta igual, ez dakit, irudi metalero hori euki edo, bueno, igual aurreko talde batzutan olako gauza batzuk egin edo nire kabuz nik entzuten dodan musika asko hildo horretatik joan, ez dakit, ruidismo eta olako rollo alternatibo underground askotan baita aurkitzen dut, netzako interesgarria dan bide bat, eta gertatzen zait gauza bat, harmoniak emoten dizuna, baita kentzen dizu, azkenean A ver, ze ba? oso zaila da niretzako. Bai, osea, niretzako oso zaila da joku batean jokatzea, emon dizkidaten zenbait argibideekin, eta joko horretatik gauza berri bat ateratzea. Osea, si estoy jugando al Monopoly, no me va a salir nunca el parchís. Orduan, saiatzen banaz beti olako argibide konkretuak jarraitzen, inoz ez dut aurkituko netzako interesantea edo ez dakit nire green hori asatzen duen gauza berri bat lortu. Ezin izango dut. Azkenean beti joango nintzateke edo ez dakit, Iron Maiden este rollo, no? Edo Zutagar, edo lako taldeek solan jordatu dituzten 3 akordeetara jungo nintzateke beti, eta ez dago ezer txarrik horretan. Ojo, Zutagar gero asko evoluzionatu dik, Bai, baina, bueno. No me toques Zutagar, Bueno, pestako dira, basamortuko, no? Basamortuko dago zalduna. Ez dago horatzen, uste dut, lehenengo diskoetan, puntu horretatik mugitzen zen. Bai, asko, lehenengo diskoa oforte bau da. Zutagardek, adibidez, niretzako, nire teoria hori bermatzen dago, azkenean, kantu hau... Osea, horretan ez dago harmoniarik. Total. Danak direz disonantziak. Vale, me vale. Enian espero, rifa guaitzia. Esa canción me vale. Osa, netzako, esan nahi dut, diskoa brutala da osoa, groove sartzen dalako, eta igual beren idiosinkrasian lehenago ez agertzen ez ziren hainbeste kontzeptu, sartu zirelako ez bai lirikoki, baita jolasten hasi ziren, zeuden ja errumbatxo hoiek, ja empezaba a ver... Panterización, ni galautzen. Bai, total, vamos, argi dago, hori eta Gabur jauna, batez be. Baina, geratu izan ziren horretan, eta jun ziren beste leku batzutara, gero urrengo diskoetan, gero basagoen Sansagon beste kantu hori kerako en plan no metalera. Que hacía lo de... hori zan, ez dakitze diskokoa zan, 2000ko markadakoa. Joan ziren, hori beren ibilbide hori bilatzen, ez? A base de romper con las cosas que ellos hacían. Ez da netzako hori izan behar da beti formatibo. Egonaz 15 urtetan, musika
era konkretu batean egiten, eta bai naiz eta igual, bueno, jendeak hainbeste esan zeman nik enkoren bidez saiatu izan naz, bueno, bere moduan eta estilo horretan eta kontekstu horretan, saiatzen olako puntada eta detaile txikiak apur bat aportatzen, ez, nere hizkuntza gitarristikotik eta komposizio errekurtsotatik, eta orain, nere kabuz ibiltzen da zenez, askatasun guztia dekot, soro amaitzeko, baina, askatasuna dekot, saiatzeko apur bat tentsio eta ez dakit, eta txantzan da euskaraz, atatzen hitza, arrisku hori bilatzen, ez, arriskua, naiz eta kantuak pop baino ez izan, eta azkenean Otoiren EP izango da pop, ez dakit, pop kantu sorta bat. Osa, ez deko gehiagorik, eta entzungo dozu, ateratzen denean, eta esango zu, esto es pop puro, aunque haya notas graves, baina, adibidez, gaur egun badauz, badago, bintzat Espainian antzematen dut, pop deitzen dugun horretan, agertzen direzela, zer zela da batzuk, normalian hemen pop moduan hartzen ez genituen estiloak, gutxi gora bera, gutxika sartzen direzela, adibidez, ez dakit, ni asko gustatzen jata Alizek zelan egiten dituen kantuak zergatik. Es pop puro, pero tiene ese punto oscuro, badauz momentu, ez dakit, sonoritate satar batzuk, eta bateria postpunkero batzuk, eta olako kantu batek, ez dakit, pop komertzialean leku bat aurkitzean etzako, ez dakit, merito asko deko, ez? Eta nik orain ikusten diot horri niretzako bide interesgarriago bat igual, ez dakit, rollo metalero bat auteratzea baino, ez? Hori egingo nuketan, noizbait egingo doze, egiaz, ez dut, talde bat egin nuen metal talde bat, baina EP bat atea gendun, gero esango dizut, eta literalmente un disco, un bolo y un videoclip, o sea, no hicimos más. Eta ondo zegoen, baina ez zegoen denborarik momentu horretan, edo igual grinik, ez dakit. Orain nagoen momentu honetan, ez diote hainbeste interesik ikusten olako proposamen bat egiteari. Aldi berean esango nizuke, igual bihar, zeuk esaten bihazu noizbaiten egongo dala kontzertu bat eta hor, ez dakit, bare bat kantu jotzeko olako rolloan, vamos, encantado de la vida. Encantado de estudiar, ze ondala asko ez dodala ikasten, osea, bakizu. Baina musikari moduan edo ez dakit, edo hori, autore edo ez dakizan esan moduan, ez dut orain ere burua ikusten hildo horretatik. Osa, gustatzen zaita asko, eta igual jotzerakoan lehenengo ateratzen zaidan estiloa hori da, eta gainera, 7 kuerdas batekin. Karo, bai, baina adibidez, hor dago apur bat dikotomia hori, osa, netzako hau estetika gauza bat da gehiago, igual, ez dakit, musikalki zerbait esaten duen gauza baino. Nahi nuen baita, proiektu honetan, erabiltzen ditudan erreferente eta medioak, ez izatea berez, popean erabiltzen direzen erreferente klasiko eta mitikoak edo tipikoak, ez? Ez dakit, itxura apur bat beti, ez dakit misterio txoa dan hitza, baina, Laurogeita hamarreko hamarkadeko filme apur bat satar hoietatik ateatzen dan estetika bat jarraitzea bideoklipetan eta argazkietan, eta musikalki edo sonikoki denbora horretako musikari nolabaiteko aipamen bat egitea, baina gaur egun entzuten dodan musikan sartuta, ez dakitzen esan. Eta orduan badauz kantu batzuk nahiko grabe dauzenak afinatuta, baina ez direz ez gent, ez metal, ez alternatibo, ez metalcore, ez hostias en vinagre, direz pop, baina baina ez nabil amen goian egiten. Nabil honetan. Azkenean, nota bat da, ez dakit, pianista batek joko luke grabiago eta kantu bat izango zen, gitarrantzako, gainera desestigmatizatu behar dugu, ja aldi batez, batirako gitarraren zazpisoken eta metalaren arteko
konexio, ez, esaten da, ertzi hori, logikoki holan izan zen, eta hortik atera zen, baina bazeuden gitarra baritonoak 1970ko hamarkadan, eta tuang eta olako rollo sonikoetan, eta surfe musikan, si grabean afinatutako dan elektroak bazeuden. Baina, bueno, igual ez zeukan zentzu askorik, basan momentu bat non ez zegoen gitarra eta basuaren ez dakit, funtzioa oso argi, orduan, bueno, noizbaitek esan zuen gitarra pa arriba, bajo pa abajo, y ya está. Baina instrumento baritonoak beti egon direz. Abots baritonoak, biolak, violontxeloak, ez dakit bosokak, otxeloak egon direz, edo kontrabajoak. Orduan, bueno, ez dakit, normalizar un poco las 7 cuerdas, que también ya... Bai, hola, ni ulertzea denatik orduan dek pixkat, musika poperue ekin nahi dek, baino, popetik kanpo dauden elementukin, adibidez, azpizokako gitarra bat, erabiltzetuken beste zeak, ez? Bai, soinuak, bai, soinuak edo referentziak incluso, edo ez dakit, disonantziak, baina azkenean hori kontekstu poperoago baino melodikoa batean. Osa, azkenean, segatik gustatzen zaitzutagar, azkenean melodia bat dagoelako beti barnean. Naiz eta teknika eta potentzia asko egon, melodia dago. Eta melodiarekin jo ja estoy ganau. Osa, horregaz ja, irabazi nauzu. Orduan, horretan nabil, apur bat, melodia horren zentzua eta egin behar da edo funtzioa bilatzen. Ados. Atalau amaitzeko bengoiat galdera bat, eta claro, galdera hau ustean nahiko erresi erantzungo ikela. Por cierto, Gabon, Potrozorri, Jerai, zemoduz. Beti galdetzeat, iretaldi ez erdek, demokrazia ala diktadura. Orduan, claro, ik ja otoin nola kantuanak eukein dituken, arreglo gexenak eta ere eukein dituk, baina binta talde batekin hasi gaiz, talde diktatorialaek ala talde demokratikoa izangok. Monarquía, ¿cómo se dice esto? Absolutista. No, constitucional. Constitucional, vale. Es decir, sí, pero. O sea, votad, pero. Ez dakit. O sea, berez nik beti izan dut, ez dut demokrazia oso erabilgarria ikusten taldeetan. Vale. Ez dotez horrekin esan nahi, batek esaten duena azkeneko hitza izan bardanik, esan nahi dut. Eta ikusten dut askotan grabatzen duanean, balan egiten duan taldeekin. Norbaitik eukin bar dau azken hitza. Osa, norbaitik esan bar dau, hau egin bar da, eta gaur egin bar da, edo aste honetan egin bar da. Itxon egin bar dugu, datorren astera arte, norbaitek erantzutera arte, edo WhatsAppa ikusir arte, edo maila irakurri arte, galdu dugu aukera hau, edo ezingo dugu egin behar genuen bezala, eta azkenean, autoritarismo edo diktatorialismo bat baino, izan bar da, konfiantza gauza bat. Besteetan konfiantza eukin bar duzu. Si te metes en un fregado así, la decisión que tome, o sea, azkenean norbaitek hartzen dauen azken erabaki hori, zurea izan bar da, naiz eta zeuke hartu ez. Eta ez baduzu lan sentitzen, orduan, hausnarketa bat egin barko zan, zenolakoa dan talde orden egoera, buruz. Osa, pentsatu barko zenuke. Nere kasuan, karo, kanpotik ikusita, nere taldea da, ez? Eta nere taldea danez... Horregatik aita galdetu diat, ez? Nola... Bai, baina azkenean gertatzen da gauza bat, adibidez. Hau ez da David Ziberak egingo luken disko berdia bezala. Osa, David Ziberak eukingo zuen bere diskoa eta bere zuzendari musikala, eta 4 musikari, agertuko ziren lehenengo ensaio horretan, kantuak ja ikasita, eta bueno, pare baten segu egingo zituzten, da gira Valdeporrillo del Montijo, eta holako kontzertutara. Vale, nire kasuan, azkenean betiko lagun eta kidekaz biltzenaz. Azkenean, enekoa jangizegaz biltzenaz, enekorekin jori izan nuen, hori esan dizuan beste metal talde horretan. Gainera, berarekin egonaz bere taldeak grabatzen eta, orduan, ulertzen gara... Ondo matezeate dela. Bai, ulertzen gara. Osea, berak badeko bere ikuspegia eta niretzako orain Euskadin dagoen musikarien artean,
vamos, osea, aparteko pertsona bat da, osea, zentzu guztietan, osea, berak dekone ikuspegi artistiko, musikalean, zelan jorratzen duen bere paper hori berak jotzen dituen taldeetan, eta zenolako ambientia lortzen duen, eta netzako hori garrantzitsuna da beti. Osea, azkenean ambientia ona izatea. Niri berdin dozt, tipoak ondo txartuago jotzea. Ulertu bar gara, baina zentzu apur bat, ez dut esango espiritual batean, baina... Rollo no, Mardi. Bai, eta Rollo egon bar ona, gara, bai, sintonian egon bar gara, ez? Mhm. Eta nekorekin hori, bermatuta dago betidanik. Gero Xabi, Saz taldeko gitarrista, ezagutu nuen, Saz taldea grabatzen, berez hemen estudioan, eta oso tipo energikoa, tio, eta oso tipo majua, oso tipo langilea da, beti badeko, bai, erantzuna, galdetu baino lehenago, eta olako jendearekin lan egitea goza bat da, gainera berak oso, gitarrista oso resolutiboa da, koro onak egiten ditu, berak abesten daut bere taldean, orduan, alde horretatik igual berriena da niretzako, baina oso roiona. Eta gero bateria moduan, printzipioz, Álvaro Latxea izango da, berez bateri jolea, baina, holan dela gutxi launa apurtu zuen, bera berez kapsula eta rafarodekin ibiltzen da jotzen, eta berez nire ideia ez da taldeak eukitzea kriston proiekzioa eta kriston ez dakit gurpil bat jardaitzea eta ja promozio roi horretan sartzea eta benga bolos. Azkenian nire ideia da, guztiontzako disfrutatzeko aukera bat izatea eta gauza ezberdinak egia da nire ikuspegiaren barnean dauzen gauzak direla, baina gauza interesgarriak egiteko aitzaki bat izatea, eta berako momentuz ibiliko da batez be, kapsulako talde, kontzertu egiten eta momentuz nik uste dut horrekin ja bastante dekola, eta batu zaigu Bulk taldeko Jangitz, bateri jolea, orduan, berarekin ibiliko gara apur bat, biokin, bakoitzak dekon denborarekin eta, baina batez be, prozesu lasai eta ez dakit, interesgarri bat suertatzeko ideiarekin guztiontzako. Danok ikasteko, Jangitzek adibidez, ezagutzen dugu ja bateri jole moduan, kristona da, baina berak nahi zuen, berak normalian egiten ez dituen gauzak egitea, bera rock edo ez dakit edo talde bateri jole bat da, ez? Eta superenergikoa da, eta igual talde honetan bere funtzioa beste bat izango da, igual sekuentziak eta lakoa kontrolatzea, berarentzako igual mundu teknologiko hori berriagoa da, geho azkenian antifilesen edo enkoren ibiltzita beti erabilizan dugu ordenagailua, teklatuak eta lako trastoak, eta polita da azkenian mundu desberdinetako pertsonak batzen gera, eta nik orain momentu honetan, ez dakit egia esan, ondala 3 urte esango zenit olako batean sartuko nintzatekela, eta olako aukera izan da, eta olako jendiarekin da ez nuke sinistuko. Osea, egia esan oso momentu politak esaten ari dira, batez be horregatik, ez dakit jolasteko beste aukera bat alako, tio. Osea, erosi diote 7 kuerdas bat, aurkitu diote zentzu bat kontzeptuan funtzionatzeko, badauz kontzertu batzuk, golan, lasai, ibiltzeko, tio, ez dut gehiagorik behar, benetan esaten dizut, osea, da, igual askotan esaten dan ez, erantzun aurre egindakoa, baina eske Holanda. Vale. Demokrazia, no. Pero... ja konpostizio alde bat eutzi eta teknikikin sartuko batu. Vale. Eta hemen galdetuko jaten lehelo galderidek, bau egen praktika rutina bat, edo teknika rutina bat. Ez. Vale. Jadanik ez, eukindo daz. Eguneko lagotamagoztek nik usteat ez zigela zaion. Euskal Herriko gitarristatan inok etzauek. Ez que, ez dakit. Gainera, gertatzen zaite, bai, ez dakit esan. Ez dekot nola baiteko errutina bat, baina bai gitarra hartzen dodanean beti gertatzen dira gauza batzuk, berez ja irristatzen zarenian, ja ez, toboganetik. Hori baino lehenago,
aire hartzen duzunean, badauz zenbait gauza ateatzen direzenak, apur bat eskuak tonuan hartzeko, baina beroketa dituko nuen, igual errutiena baino, ez dakit. Nik berez, karo, eske... Eta zerrekin berotzek, a ber? Ez dago riff konkreturik, ez dakit, igual distorsioa badago, holako rollo death metaleroekin. Eta gainera batez be, niri gustatzen jatan, yo no soy muy pajillero, ez dakit zen muy pajero, ez zaizkit holako punteak eta gauza oso askaran gustatzen, osea, grazia emoten dit eta batzutan egitea ondo dago, baina hartu behar dit, ez dakit, eukin behar dut momentua eta ez dekot ja olako praktikarik. Egon nintzen ondala aste bat Slaughter of the Soul ateatzen saiatzen, y non me salía ni pa Dios, ez da olakoak. Baina, rollo ritmikoa gustatzen zaizkit asko, ez dakit. Adibidez, no sé, osea, ez dut zer konkreturik, baina, adibidez, lehen jo izan dudan Zutagarden riff hori, niretzako da, ez dakit, ariketa ona, ze azkenian dekozu hemen soltatzeko. Eta gero ja, eskubiagaz egiten dozune... Ez, barkatu. Edo, betikoa... Hau, ez que hori riff, la hostia da, tio. Pantera adibidez, baita, ez dakit, zan. Lakoak, ez? Azkenean, riff simpleak direz, berez, baina, adibidez, gustatzen zitzaidan asko, kantu horretatik, sol posizio hori, bai sol eta lan erabiltzea, entonces es muy heavy y a la vez no. Rollo country hori, eukitzen dago beti, arrastre rollo hori, eta nik askotan erabilizan doan rekurtso izan da. Eta adibidez, baita gojira bere momentuan asko entzun izan nuen, hemen ez nago horren, baina, ez dakit, como era el riff este que me flipaba. Ay, bueno, aparte de las pijadas estas aparte de esas historias, gainaz dugu goratzen. Esan. Eitzak berriz favorez. Hau. Bai. A ver si me acuerdo, A ver, esan. Es que... Eta gero, gustatzen zitzaena gehien zan hau. Gaina da simplifikazioa, tio. Lau elementu beti erabiltzen dituzten sonoritate batzuk, hau rollo hiek, edo olako historioak, eta horrekin, ez dakit, 8 diskoko, ez dakit, liburuak izango daria bezala, tio. Osea, pertsone berdinak direz beti, baina era desberdinetara jarrita, ez dakit zanen azaldu. Igual aurreko diskoa ez zidan hainbeste gustatu, baina azkenean badauz kantu pare bat, tio. Sansa... Ez da godatzen, ez? No merece tocar, Another World eta olako kantu horiek badekote gauza bat, tio, super melodikoa. Ez que horregatik esaten dut. Osea, gojiran niretzako da olako... Zan esaten da... Hitze batzuk ja kostatzen zaskit. Ez da hainbeste hitz egiten euskaraz, eta kostaten jata. Adibideak, ez? Talde super satarra da, baina de repente egiten dau... Zan da? Ton. Ez que, karo, badago afinatuta beste era batera, eta ez dut entzuten ondo. Olako diferentziak egotea, tio, netzako, ez dakit direz, hori, talde bat espeziala egiten duten, ez dakit, detaileak edo. Badauz talde asko egiten dituztenak kriston riff melodikoak, baina gertatu da momentu bat, netzako metalkorea eta
deathcore eta olako talde guztiak dio antzekoak direzenak. Egon zan momentu bat, esan zan talde hau, gainera ikusi nituen resu batean eta horren urtean hil zan tipoa, abeslaria. 8 sokekin baita ibiltzen ziren. Ez dut atzen izena. Me salen todos. Silence. Suicide Silence izan alzan? Izan alde, igual. Sortziz sokako talde tipiko ez, topiko bat. Badoz kantu honak, baina azkenian klitxe, baino ez dut intzuten, tio. Eta ondo dauz, eta super ondo ekoiztuta, eta tipoa kantatzen daudela hostia, eta punteo kuriosoak badauz, baina azkenian klitxeak direzen, etzako, tio, eta ez, igual, izan lehike baita ni nagusi egitea ja, eta olako talde kutunak eukitzea buruan, ez? Eta ez ikustea nola baiteko aurrera pausori, baina, bueno, badauz polifia eta olako taldeak, baina beste leku batean sartuko nituzke, ez da berez, hori ja frikismo puntu hori ja beste leku, ez dakit, Zappa eta Steve Bairen lekuan jarriko nituzke. Ez nituzke metalcore komertzialaren lekuan jarriko, ez? Eta, claro, gira, te saca el último disco y dices, jo, tío, es que lo seguís haciendo bien, ez dakit. Rabia moten dau, Mira, olako talde bat gustatuko litzaidak eukitzea. Olako rollo bat bilatzea, baina, claro, eske super espeziala da. Osa, eske, beren zentzuarekin, beren bizitzaren zentzuarekin zer ikusea dekon gauza bat da, eske no... Ezin izango zan, osa, bakarra da eta bakarrak dira. Bakarra da, bai, gala da. Esan diat tapina horrez egiteko, hemen nizaukat galdera bat dekela tapinaren testa. Baina tapina jotzen ez duen jendeari rifardoaren testa jartzezoat. Baina, bueno, tapina baki egiten, ez? A ber. Baina nahi diat ire tapin onena entzun. A ber, badau, enkoreren riff bat. A ver si me acuerdo, Gauza batzan. Guapísimo. En plan, hardcore melodiko puro, en plan, trupa, baina, bueno, bai. Azkenean, pianoaren apur bat rollo hori eukinda. Osa, ez dakit, zaizkita inbeste gustatzen olako tapin absurdoak. Igual, bueno, Van Halenen kantu bat zegoen, baina no me va a salir ni de palo, San. Ezin dut honegaz, tío, es muy grande esta guitarra. Ya. Esatatzen, bueno, gero esan... ¿Ez? Ez da goratzen. Ya, las manos ya no responden, baina, bueno. Tapina berez netzako zan tekstura bilatzeko era bat, tío. Osa, eskenean, guanen tapinak eta olakoak ondo zeuden, baina gustatzen zitzaidan eta gustatzen zait ondikan. Bai, askoz melodikoago ezela, ez? Harmonikoago baita. Hori da. Bilatzea, lehen pianoan esaten dituen puntu edo konexio puntu horiek bilatzea. Azkenien, karo, egiten bauzu tapin basiko bat, eukingo zu beti tonika. Hirugarrena, gero laugarren gradua, eta igual bosgarrena. Baina ez deko, igual bai, ordena aldatzea, baina ez deko netzako hainbeste interesa, baina holan, hirugarren gradu hauek bilatuta. Oso Satriani digori. Bai, izan leke. San. Ez dakit, ez bai. Izan leke, azkenean pianotik ateatzen dan kontzeptu bat da, ez? Zeuk hartzen duzu lehenengo nota bat, bosgarrena, izango izateke. Eta hortik berantza bilatzea, ez beti gorantzako melodia bat egitea, ez? Gojirak baita egiten da olakorik.
hau atzamarregaz egitea baita, emoten dizu apur bat, ez dakit, askatasun hori. Bi melodia batera, ez, sartzeko. Badau Daft Punken kantu bat, eske inoz ez duatatzen ondo, que es una jebilongada, ez dakit Daft Punk entzun dozun asko. Gutxi, esan nahiko gutxi, Get Lucky da poco más. Ba, hasikerako, ez dakit, 2000 garren urteko disko bat zan, eta badau punteo bat, tio, teklatu egin dakoa, baina tapinean jotzea super guapo dago. Zan? Ez dago datzen, Bueno, badeko, teklau distorsionatu baten soinu hori, eta gitarrekin egitea guapo dago barregatik, azkean pianoen joko bat dalako. Baina, bueno, tapina ondo dago, baina ez dago, nik ez dut aurkitzen nire musikan leku bat tapina sartzeko. Gustatuko litzaidek, baneukan kantu bat hortik, momenturen baten igual, otoiren kantu bat bilakatuko zena, baina ez dut nire burua ikusten olako rolloak egiten. Baina, bueno, baina rekurtso polita da. Bai. Kostatzen zaikan teknika bat? Danak, berez. Gertatzen, benetan, bai, saber, zan nahi dut, bai, badekot nola baiteko, bueno, kontrola gitarraekin eta badauz gauza batzuk ondateatzen direzena eta beste batzuk esain beste. Baina gertatu izan zitzaien gauza bat, eta hori baita putada bat da. Igual pianoa ikasi nuelako edo ez dakit zergatik, baina hasikera batean errestasun asko neukan gauzak ikasteko. Eta riffak eta olako gauzak asko pentsatu gabe atatzen ziren. Orduan, badauz gauza batzuk jotzen ditudanak como sin pensar, eta gero igual super tontoak edo super txorrak direzen beste gauza batzuk, ez eskitera ateratzen ni pa dios. Ez da huekelago interiorizatuta movida hori. Claro, edo igual bere momentuan, ez ni eskiolako hainbeste garrantzi emon edo ez dakit zergatik, eta baina ez dakit esate, baina ulertzea udera bat. Metalikan ez, bere momentuan ikasten zen ditun makarda batzuk, eta gero, zeuden riff tonto batzuk, ez zitzaizkianak ateatzen. Eta Panteraekin gertatzen zait, batez be, atzamarronegaz. Atzamarronegaz, etantzen zait. Osa, sartzen danean, adiós, osea, cuesta el triple. Kalazea bandek, esateik, imaginatzak Kalazeako asier dekela. Bai. Muy buenos tappings, pero ¿te tocas un solo de Sutagar? Claro, es literal. El tapping es lo fácil, es que Holanda, Baina nik usteat iria idela galdetzen, en plan, joizak favorez... Nik usteat iri eskatzen nahi dela Zutagarren soloa jotzeko. Buah, que va. Yo son los de Suta... Ez benetan, pentsatuko, baina aparte del... Mari ez de gainzaia, tío. Oh! Yo soy más de riffs que de solos, benetan. Ez do teuki olako de... Pero momentuan igual... San. Ez que va. Ez dut aterako, Hau presio asko da niretzako. Explikai favorez nola indeken hori. Ikastina eat. Pues como no habrá que hacer seguramente. Ez dakit. Nahiko ondo zijuan. Vale, trechillos. Hori da, Claro, hori kantu horiek, osea, Zutagarrek badeko bi bombo mota. A4 o A3. Hau izango da, bueno, berez, izango ditzateke gorago, ez? Bueno, beraik afinatzen dute... Ostia, nitro zen natxio goin. Joder, vale. Vale, atroze egiten baduzu. Depende, no nazten zaren. Nahi, lekun. A ber, goian errezagoa da. Hemen re egiten nahi nago. Eta izango itzateke re, mi, sol. A ver. Hori da, tapua alterna momentu guztian. Atzen da, zegoa. Hori da. Vale, mi esker. Fa sostenido. Nahi. Tin. Bai. Solo gehiagorik, a ver, ¿qué piense yo? Marina esatea, deste gainzaia. Marina.
San Mari, que me acuerde, así que era rifa hori, inoz ez dot jakin zelan dan. Hori... Osea, lo de... Nik hori... Ez dakit, nik atatzen dut, eske, gaina Antzeko problemiek gauza bat. ez dala ondo haitzen Claro, grabazioa. horregatik. Nik neu hau eteat. Hostia, tan arriba, Claro, Atzamar txikiarekin niri askorik ez eskatu. Hortik. Nola que, que ba, onda, haula fiko. Esa gente rakteko zuzor, vale. Eta gero puntua zan, Zan zigon, ¿Ves? Ahí. Total. No me acuerdo en absoluto. O sea, es que es que igual ondala 10 urte ez dodala ez da saiatzen agolako gauzei jatzen, benetan. Nik egazan desente jotzizkiat kanta hauek. Eta gero segitzen zaben? Gero egitekin behar... Horiek. Oh. Itik mitiko... Ah, egia esan, vale. Eta hor... Vale. Bueno, Suipikin ese de luego ya... Hori ya imposible. Mira, Suipikinak ez dakit egiten. Suipikinik... Osa, batzutan igualatzen zaigu, eguatzen dute esan seri hori... Death Clock ditzen zan, ez? Txekeat. Death Clock, ez... Benetan? Death Clock. Hostia, behiatu gero. Heavy talde bat, munduko 5. potentzia ekonomikoa dana, eta... Bai, brutal. Osea, dana animazioa, Adult Swimenekoa. Vale. Eta bazegoen kantu bat zala, Dallas... Zantan? Dallas Green Coffee, ez Dallas Green zan Alexis on Fireko kantu, abeslaria. Duncan Hills Coffee, eta suposatzen zen lehenengo kantua, atatzen da, lehenengo episodioan zen, bere egiten zutela kafe marka bateko kantu, jingela, eta zen. Olako bakarda bat, zen tontakeri absoluto bate seria, baina ondo zagon. Eta zegoen Suipikin bat, zen. Ez dago goratzen, zegoen burdada olako tontakeri bat, es como super klitxe, eta hori zen, ikasten saiatu nuen, bakarra. Gero bazegoen, ni tan bien. Madonaren kantu bat baita zegoena abaren sampleo bategaz, zen. Hori, posizio bakarrik. Que es el Suipikin de vagos, osea... Eta ja, 3. imposible. Keba. Hori, ez da nire esparrua. Osea, ez naz horretan hainbeste ikusten, baina, la hostia da. Ikustea norbait egiten, envidia moten ditu hondikan. Onka galdetu gehiatena, a ber, soinureko ze ibiltzeken. Lan, kontzertutan ze mangok, soinureko. Ze ampli eta ze pedal mango txuk. Ze ampli. Ze pedal. A ber, behira.
egonaz, asko pentsatzen honi buruz, eta aurre ikuspenak egiten, bakizu zean gauzen, ez, garezen gitarristak, en plan, preveyendo qué es lo que voy a necesitar, errezena izango litzateke esatea, probatuko da listo, baina bueno. A ber, beti eukindot, eukizan dut, ez dakit ikusten dan, Jet City deitzen dan katxarro bat, da, 30 batioko amplifikadore bat, balbulaskoa, eta beti ulertu naz ondo horrekaz, enkoreekin jo izan dut beti, ia beti horrekin. Badago, bi kanal baino, kanal bakardeko bertsino bat, netzako guztok, oza, hobeagoa sana, baina ez dute gehiagorik egiten. Eta basan klasea behar jo bat, orduan depende ze sartzen zenion, emoten zizun, bueno, gehiago du gutxiago. Eta ondo zegoen, apur bat, pare bat distortzio ezberdin erabilita, ondo zegoen, baina, bueno, azkenian beste bertsino bat egin zuten, eske super merkeak direz, tio. Berdeun da, 70 euro delako gauza bat, kabezal bat, txikia gainera, olako gauzatxo bat, eta badeko guz egin genituen, bueno, saldatu nizkion bere momentuan Harley Benton pantalla batzuei konuak, eta jarri nituen ez dakit, Celestion 30 eta gero neriari pibi batzuk, beti anik eukin izan doan pantalla baten pibi batzuk, beti gustatu izan zitzaien asko pantalla hori, eta jarri nizkion konoiek, ni puta idea pibis, jazta, no te sé decir ni modelo, baina bueno, apur bat olan krimi, olan apur bat ez dakit, ilunagoak, ez? Eta jaguardaekin abiez oso ondo ulertzen dira, ze jaguarda da berez oso agudoa, oso tuangi, eta, bueno, emoten zion nolabiteko ekilibrio bat. Eta segurazki orain otorekin horrekin jarratuko dut. Azkenian ulertzen naz, badakit zer emoten dian, badakat soptek bat, egin bardo daz proba batzuk, a ber, que pasa. Baina, karo, ez dakit. Pepinazo. Bai, baina, karo, ez dakit, gainera, saietuko naz ekipo guztiak ni jartzen, bere momentuan baita bateria bat erosi nuen estudiantzako, premier bat, eta bueno, nahiko nuke beti berdina erabiltzea, eta bueno, etortzen direzenak beren gauzarik erabiliez behar izatea, bueno, beraiek nahiko balute, bueno, egingo nuke, eta ez da barazoik, baina bueno, badaukat Voxback hasi naz AC30 bat egaz beti, nahi izan dut AC30 bat, baina orain badaukat AC30 bat, nahiko itxurosoa gainera, handala 20 urteko katxarro bat, ingelesa, ez txinatarra, bueno, nik ez dekotolako tontakeririk buruan, baina, bueno, ulertzen dut, bere momentuan egindako katxarra hauek, gaina nabaitzen da asko, ze lagun batek badauka berriago bat, eta nabaitzen da desberdintasun nahiko handia. Eta gertatzen zaik gauza bat, tio, ez nazo itutzen. Hain oitutanago, olako apur bat semikaina arroioetan, soinu konkretu bat eukitzen, ez da garbia, berez, ez da ingarbia, box bat, ez da ingarbia, oza, bite eukin dugu, igual, heavy edo lako soinu metaleroak jorratzen ditugu zen gitarristek beti pentsatu izan dugu boxa garbia dela, baina berez boxak volumen asko deko eta ez deko puntu kristalino askorik. Oza, igotzen bauzu, azkenian 30 batioz bat da, igotzen bauzu, kaskatzen dau. Oza, ez deko margin askorik, eta ja pedal bategaz, boster bategaz ja azten da kaskatzen. Igual, twin reverb bat izango balitz, igual garbiagoa izango litzateke, baina ez dakit, eske volumen asko deko, tio, eske ez una burrada. Osea, eske gaur egon gara ensaiatzen da, bian, baina, igual ez da bian, bat eta pikoan, eta ja san asko, baina benetan asko, eta holako kontzeptu batean, nahiko nuke apur bat danok ekilibratuta egon izatea. Baliteke, sin más, ez izatea horretarako ampli bat momentuz, eta nik momentuz, ez dakit, puntua ez aurkitu izana, eta listo, oza, segurazki urte bat barru esango dizut, tio, AC30, me dejo de rollos, 2 pedales y palante, seguro baietze, baina momentu honetan, nahi dot lasai ibili eta horrekin, eta pedalak, bueno, ikus, ez dakit, normalian netzako distorsio printzipala izaten da Electroharmonicsen Opamp Big Muff bat, egin zuten, atera zuten redizio bat ondala 3-4 urte, laranja da, eta printzipioz, badeko konexioa Smashing Pumpkinsen erabiltzen zuen Opamp konkretu batekin, regatik laranja kolorea, eta, ez da nik superfiki esan betian nik Smashing Pumpkinsena, baina, ez horregatik, probatu nuen txirulan, joan nintzen Jose Lastrarekin, teknikariarekin, eta egon nintzen proba batzuk egiten, fuz desberdinekin, eta fuz horrek ematen zidan gauza bat, fuz puntu deskontrolatu hori, baina medioekin
kontrol apur bat gehiago, zeba zeukan modifikazio bat, JHS-en modifikazio bat, eta ez dakit, azkenen beti gertatzen zitaden gauza bat fuzekin. Olako soinua zala, eta oso zaila zala gero hori nasketa baten sartzea. Bai, nonbaiten sartzea. Tenía demasiado de todo, ez dakit. Eta honek badeukaia bere zirkuito barruan medio kontrol bat eta grabe kontrol bat, eta horrekin jakin aldo zapur bat egiteko ekilibrio prebio bat, eta bueno, ja gero ekualizazio bat erabili nahi baduzu, perfecto, baina printzipioz ja honekin ja niretzako gainera enkoreren azken urteetan igual distortzio printzipala iaia kantu guztietan. Ze, bazan distortzio bat, baina fuz puntu horrekin, kremaiera, ez, deitzen duten puntu horrekin. Eta horretaz aparte, ez dakit gutxi gehiago, ni beti delaiak erabilidu daz, era guztitakoak, analogikoak, digitalak, bueno, emulazioak, ez dakit, egia esan ez dekot inoelako miresmenik, bueno, badaukat bat, Nova Repeater bat, TC Electronics markako katxarro bat, oso versatila dana, eta berenetan, osea, pedal bakarra emango ez dakit, norbaitek esango balit bakarrik bat erabili aldozu eta bat baino izango da erabiliko dozuna, hori hartuko nuke efektu pedal bakarra bezala. Baina, bueno, baina zaila izango litzateke, nahiago nuke pare bat gehiago eukitzea. Eta gero normalian guami bat erabiltzen dut beti kindo guami horrekin, ez dakit, miresmena, beti izan naz... Bai, horregatik. Bai. Osa, esain beste igual Tom Morello rolloa egiteko, ez? Hore, ja bere lekua da, eta beti eukindot, osa, beti merestu izan dut Tom Morello eta beren soinuak, baina, bueno, ja pasatu dire urte asko, ondo dago, eta nire, esaten da, nire subkonstientzean egongo da beti, baina, bueno, gustatuko litzateke gauza berriak bilatzea. Gertatzen da gauza bat, ez dauz, osa, badauz marka batzuk, hori, Death by Audio, Earthquake Devices, talako pedalak egiten duzten marka kuriosoak, baina beti izaten direz edo erreberrak, edo distortzioak, edo modulazioak, baina zaila da gaur egun aurkitzea, bere momentuan Digitekek egin zuen Guamiren antzeko den gauza bat egotea. Ezkeia, ez da geratzen berez ezer berririk, ez? Beti izaten dugu, ja no queda nada nuevo por hacer. Baina gustatuko litzateke agertzea beste katxarro bat, eta bere momentuan Guamiak eukin zuen esanguratasun horregaz, ez? Azkenean, zan gitarra beste modu batean erabiltzeko ez dakit, tresna bat. Esan distortzio bat edo modulazio kurioso bat. Ez esan berez, gitarra beste mundu batera eramateko aitzaki bat. Eta gaur egun ez dut aurkitzen hori, tío, por eso sigo usando el Guami. Osea, octava, 2 para arriba y tienes teclado. Ez que holanda, tío. Ez que gainera beti gustatu izan zaita asko soinu sormena, igual, gitarra baino. Nik uste, horregatik ez dut hainbeste, osea, olako konexio ikusten ni eta teknikarekin gaur egun behintzat. Soinu sormena nire buruan oso indartsu egindan kontzeptu bat dalako, eta nahiago dut bi nota jotzea, baina ez dakit, emozio puntu hori lortzea, bi nota horiekin, igual orain momentu honetan espresatzeko beste erabat baino, ez? Igual hori kriston punteo kristalinoak egiteko baino. Ez dakit, bueno, orain holan da, igual 20 urte barru, beste mundu batean ibiltzen naz, baina, bueno, momentu honetan holan izaten ari da. Ire ustez, zer dego bia? Gitarra txar bat amplion batekin, ala gitarra on bat ampli txar batekin. Da hau baita galdetxeat, irutze zitekelako ire iritzixe garrantzitsu izan lehikela, zegik azkenin soinukin oso erlazionautean pertsona bat aiz. Ze aukerauko banik? Aukeratuko nuke ideia on bat dekon gitarrista bat. Benetan, oza, eta igual erantzun... Mojate. Ez que, benetan, oza, gertatzen zaidana, tio. Oza, gitarrista honak ikasi, ezagutu dodaz, eta gitarra ondun gitarristak be, eta ampliko jonudo dun gitarristak be, baina ideia ondun gitarrizka gutxi, eta gero eta gutxiago orduan. Soinuarekiko jarriko banintzateke olako hortan itxi. Egoera super itxi batean, ez? Hori, ez dakit. Zure urrengo diskoa grabatuko banu,
Segurazki, claro, zer da gitarra txar bat? Osea, Galdera ona esan da. nahi dut. Minimamente afinatuta mantentzen den gitarra, Afinatuta mantentzen bada, Bai- ampliona beti. baino gaizki. Afinatuta mantentzen da, baino ai. Ez que depende zen estilo, be. Ja, ja. Ez dakit. Baina, bai, evidentemente, amplia, metal, nik uste baietz. Mm. Bai, zazkenean gitarra, bueno, beira, getatu zitzaigun lehenengo diskoa, enkoreko lehenengo diskoa grabatzerakoan, lagun batek utzi zigun Les Paul bat. Yo flipando, una Les Paul, de puta madre, Les Paul. Buah, la hostia, sonidazo, no sé qué bien aguantan estas, me han dicho además de afinación, los cojones. Bai, los cojones, el reta. Ka, nik ez nekien, claro, ikusten zen duen In Flames afinatzen gro bemolen eta Les Paul bategaz, eta ni pentsaten eban, coño, pues todo el mundo lo hace. Denbora horretan Rammsteinek baita, gitarrista Richardek eramaten zuen Les Paul bat, grabian afinatzeko, de bueno, holan izan barko da. Eta gertatu zitzaigun, baita egia da, troten aikotxo zeukan gitarra bat izan zala. Eta egin zuen orain, zendu zan tipo bat, zen una makina. Bilbon egiten zituen gitarrak bera, montatzen zituen eta fitontzako talako jendeantzako lan egiten zuen, tipo super jatorra, nahiko kuriosoa, lan bizitzen diren pertsonak beti kuriosoak izaten dira, edo izaten gera, zen jazten azia saku horretan sartzen, baina hori, eta superondo ajustatuta, enkoren afinatzen genuen Pantera bezala, erditonu gutxiago, eta gero seigarrena, do sostenidon. Como las buenas de Pantera. Eta bueno, eta jartzen genion, denbora horretan, 56 bat edo la gauza bat. Les Paul izan da purda gutxiago, baina bueno, tiro korto, ez dakitzer, tensiño gehiago. Ez, precisamente, 56 bat, Les Paulean, horregatik, pur bat motzagoa salako, eta tensiño pur bat gehiago kitzeko. Ja preskrito, ja igaro direz ez dakitzen bat urte, baina beti gazteren estribilloa hau zan. Osea, quiero decir, una increíble mezcla de acordes nunca vistos. Markatu. Inventando el rock. Orduan, ze gertatu zan? Hau, ondo afinatuta bat zegoen, hau juten zan. Eta V. Solución. Pincha. Eta lan. Estribillo bat, 3 aldiz. Bi gitarrakin, beste gitarra Telecaster bat izan zen, eta horregaz ezio nuen beste arazo izan, ze Xabiren Telecasterrak beti ekin izan zuen afinazio nahiko ona. Baina Les Paul horregaz imposible, orduan. Zen nahiago nuke? Kasu horretan, egia esan, nahiago esan nuen gitarra desente bat eukitzean, naiz eta Les Paul batez izan. Estudioan afinazioa arazo bat izan leike. Osea, badauz kontekstu batzuk non esan, porregatik esaten esun, dependez estilo. Osea, badago etxegez ematxinen kantu bat, $25 gitarra bategaz grabatuta, baina, karo, esan nahi dut, bi soka jotzen zituen. Segurazki, beste gitarrak, ez dakit, ez da zelan afinatuta egongo zan, baina, zuena sola. Da, gero jotzen zuen gitarra horregaz, zuzenekoetan. Zan, zegoen afinazio bat, Morelona, edo badago, izaten zana, eta ni kopiatu niona, por alguna razón, para kantuentzako, eta nahiko interesantea zan, lehen, beira, hartukot bestea. Azkenean, ja guarda hartu dut, errezagoa dalako. Da, afinazio estandar bat, dana normal, baina 6. soka sin. Orduan, zer gertatzen zen? Hau. Karo, honekin egongo zala, ez? Eta holan, soinu nahiko, erdi desafinatua zekon. Ia, jentak bilatzen zuen roi hori, ez? Apur bat. Hori bilatzen zuen. Karo, eta hori, $25 $25 gitarra batekin, momentu horretan, eta
soinu horrekin funtzionatzen zuen, orduan batek daki, ez dakit. Baina nahiago izango nuke bintzat amplion bat eukitzea, grabazioan, eta gero ja gitarrekin ja moldatuko nintzateke. Ja, ikasi nuen baita gitarrak apurdat ajustatzen eta olakoak ibiltzen, azkenean bestela zan 50 euro, 50 euro aldi bakoitzen, eta seko konzentzurit orain. 7-8 gitarra da zela, pues egongo zan hilabete bat, lan egingo nuela, bakarrik gitarra guztien ajustentzako. Ja. Eta ez dako zentzurik, tio. Berdozu apur bat. Eta hori, benetan, guztiontzako beharrezkoa dan gauza bat, tio. Gitarrista guztiok, jakin barko genuke, minimo batzuk horri buruz. Super garantzitsua da, tio. Asko etzekiat, baina, bueno. Ez jakin, esan nahi dot, ezagutzea zure gitarra bintzat, eta jitea, si lago esto, guai, eta listo. Hori minimamente, minimamente. Zerbeza bat hartzean itxik, así que entreteniu jendie, favorez. Benetan. Bai, joizak zehose, tranquilamente. Hostia puta, chaval, esto no me lo esperaba yo, A ver. Son un segundo bat, orduan. Ahí la hostia. A ver. Yo qué coño. Hala. Hecho. Beste opzioa txiste bat botatzea zen, baina oso txarra. Gusto pertsonal eta basago batzuk. Da hotxeat galderak pin-pan. Zuzenak. En plan, talde favoritua. Zuzenak baino ez errexak. A ver, galdera puta bat da. Zan nahi dut. Eta atozenak. Bai, ondala 20 urteko urtzik esango luke U2, o YouTube, UB, ez dakit zan esaten euskeraz, ez dakit, ez deko modurik esateko. UB, YouTube. Bai, ondala 20 urte, bai, fijo, horrekin hasi nintzen gitarra jotzen. Eta naiz eta gaur egun, ja badakiten zenolako itxura edo imagina dekon taldeak eta, baina nik defendatzen dodaz bi irudisko, akapai espada, 80ko hamarkadako irudiskak niretzako gitarrista moduan, berak zelan lertzen zuen gitarrak, oso esanguratzua dela, esango nuke. Ja, ez dut ez da hitz egingo delaiari buruz, talako roiari, delaiak askok erabili dute, baina, bai. Eta gaur egun,
Es que depende, bueno, claro, jo, es que... Hau bai, galdera putada bat da, Egingo, la del, zan da, el comodín de la llamada, botako diot, begirada bat, Spotify-en deko dazen azken entzundako taldei, eta hortik aukeratuko dut bat, eske bakarra ezin dut esan. Ze esango nuke adibidez, Rage Against the Machine, bai, punto. Bai, Listo. berez ez da gaur egun gehien entzuten dodana, baina bai, azkenean netzako leku honetatik honetara eraman nauen taldea da, eta holan izan behar da. Vale. Edo Deftones, también, puede valer. Diska favoritoa? Evil Empire, Rage Against the Machine. Vale. Eta kanta favoritoa? Digital Bath, Deftones. Aquí. Ze musikokin egingo guke ire ametxetako taldea? En plan, Dream Team, rollo, alineación estrella. Horrek ez dago inoz funtzionatzen. Igual du, baina... Vale. A ver, Osea, da beste era bat galdetzeko baterista favoritoa, bajista favoritoa, gitarrista favoritoa, Bai. abeslari favoritoa... bai, Nahi- baterista favoritoa izan liteke... Gitarrista favoritoa Robert Fripp, King Crimson. Vale? Ez dakit zelan moldatuko nintzateke bera gazkantu bat egiteko, baina bueno, bai, fijo baietz. Edo Stephen Carpenter Deftones, baina se le ha ido un poco la chaveta con la tierra plana, orduan igual ya pasamos del tema. Wow. Bai, gertatzen gauza bat, gustatzen zaizu norbait, edo asko miresten duzu norbait, eta azten da ahoa irekitzen dio, eta nahiago zenuke izatea isolamendu leku batean mugitzen den jendea, eta ez jakitea ze nolako musika egiten dauen, baino ez, osea, no quiero saber más de la peña. Basu jole bat, a ver, Les Claypool ez dut esango, ze izango litzateke tipiko erantzun tal. Esango dut, Gang of Foureko bajista, eta ez dakitzen esan deitzen dan, baina gustatzen jata la hostia zean egiten daben, berak bere lana taldean. Da, Gang of Four da, bueno, bere momentuan, ez dakit, post-punk eta punkaren arteko, eta funkiaren arteko apur bat, ez dakit, bide hori ireki zuen talde bat, eta vamos, kriston bajista noa, edo bestela, beste aukera bat izango litzateke... Jo, eski bai, preguntitas. Ez neban, benetan, oza, segurazki egin dozuelakorik Denei? esto gehiagotan, baina ez dakit, anulatu nuen ere buruan, ikusi badaz bizpairu programa, baina benetan, oza, ez nuen, ez dakit, me monta una película yo solo distinta. Jo, eski bajista, eski oso garrantzitua da bajista egiten duena, tío. Harinaz egiten nolan apur bat, Justin Chancellor baita, igual, Tool. No. Tim Comenfort Rage Against the Machine. Vale. Eta baterian? Baterian, bueno, eske hor ja esango nuke depende. Ez? Azkenean, bueno, badauz olako makina eta monstru asko, baina depende ze rollo tan ibiliko zaren. Eske, ni beti esaten dut, Ringo Starr jendiak asko esaten dau bere kontra, baina berarik gabe gaur egun egiten ditugu zen hainbeste gauza, ez lirateke berdinak izango. Eta Holanda, eta Larzurritzekin berdinak gertatzen da. Osea, es un tópico, no sé qué, que mal toca, lo que quieras. Baina, ekoizle moduan, bateria ekoizle moduan, garrantzi handia zen. Alanda bere, Dave Lombardo. Ados. Es que... Creo que con eso ya he dicho todo. Es que Lars Ulrich en plan... Meme bat desela idea, tío, da Kirk Hammett. Bueno, adibidez, Kirk Hammettegaz, jungo nintzateke kaina batzuk hartzen. Tipinda ser más majo que las pesetas, pero tocar, no quiero verle tocar la escala pentatónica menor de mi en todos los contextos habidos y por haber. Alanda bere, atera ditu, 3 kantu, nahiko kurioso.
EP bat atera dau, eta benetan entzun, nahiko kurioso dago, eta ez deko bere rolloko kutsu askorik. Osea, da nahiko esan da, cinematografikoa. Nahiko ondo, benetan, osea, merezi dau, bueltatxo bat emotea. Ez dau txarto, ez neban espero, atera zan Spotify nolan bera bakarrik, eta esto me suena mucho algo, eta claro, no me va a sonar, baina kuriosa dago, benetan. Eta abeslari bezala? Abeslari bezala. Damon Albarn. Ezin, de? Blur, Gorillaz, Damon Albarn. Bai, ze... Ez dakit, osea, oso zaila da niretzako, estilo oso esanguratsu eta oso pertsonal bat eukitzea, baina berak bezala hainbeste estilo eta rollo desberdinetan mugitu alizatea, beti begin alizatea berak egiten duena, baina kontekstu guztietan ondo eta era itxuroso batean egitea niretzako kriston ez dakit, balorea eta meritua deko, eta gaina eske egiten dituen bakarrik ez ja abeslari moduan. Osea, autor eta txanda zaten da, kantu idazle moduan, brutala da. Brutala da, eta ulertzen da momentuan dagoen vanguardia, eta saiatzen da beti, hori, ez hartzen en plan rollo tío enrollado, ez? Baina badakiz zein dan bere lekua, eta ondo jokatzen dau. Eta ja rock eta olako taldetatik aparte, Tom Jones, bestela fijo. Ze artista berpiztuko buke bere kontzertu batea juteko? Dimebag Darrell. Eta naia. Bai. Benetan, hori netzako, osea, gertatu zitzaidan beti gertatzen dana. Hasi nintzen entzuten Pantera, eta 2 aste ondoren, edo hilabete ondoren, tipoa erail zuten. Eta, aldi baten ikusen nuen daun, behintzat. Cuando todavía, estaba en su sitio, medianamente. Ondala, hau izan zen, ondala, ez 2009an edo 2010an, uste resu batean da, duina, oso duina. Eta gero ja, hori, bere anaia baita hilzanean, izan zen, ja, como, tío. Osea, ez dakit, ez naz inoz oso idolatra edo izan, baina, bai, osea, bere momentuan sartu zitzaidan moduan, Pantera sartu zan moduan, ezin dut konparatu beste talde batekin. Izan leiken, ni oso txikia izatea, edo gaztea izatea, eta, eskenean, komponente emozional hori baita agertzea. Adibidez, Van Halen baita beti entzun dut asko, eta beti izan dut nola egiteko, ez dakit, le tengo cariño, ez dakit zen esan, ez dakit, pertsonaia ez, eta danari. Baina, ulertu nuen, momenturen batean, tipo hori hilko zala, eta holan zala, eta listo. Baina bai, pena asko eman zian da. Ez nazo oso mitoman, ni ulertzen dut, hor dausenak, hor egon behar direzela, eta listo, este rollo de, no, el supergrupo que se haría no sé quién, me la sopla. Baina, bai, Dimebag Darrell fijo, bai. Oina eskau gotxeat, ire bost gitarristak gogokonak, internazionalki, eta beste bost Euskal Herri mailan. Vale. Internazionalki, vale. Gitarrista moduan, men Wayland, Dillinger Escape Planeko gitarrista, Wayne Mann, barkatu. Hori izango litzateke bat, Joe Strummer, The Clash, izango litzateke beste bat. Harina zapur bat, bilatzen ez esatea bakizu, ez? Mitikoak. Bai. Que preguntitas. The Curen gitarristan izena ez dakit, badakit Robert Smith baita jotzen zuela, zikera batean, baina esango nuke orokorrean The Curen dagoen atmosfera sortzen duten gitarristak niretzako bat bezala izango liratekela, orduan Robert Smith y asociados. Wes Borland,
Ez hainbeste igual, Limbiskiten, bueno, Limbiskit badeko bere rollo eta bere gauza bada, ez? Eta bere imaginarioa, baina berak atera zuen disko konkretu bat, bere kabuz, Black Light Bar zentzen dela, netzako izan San Kristoan inspirazio bat. Eta 2007an uste izan zala, eta bai, suertatu zitzaidan oso gitarrista, bueno, bai, ez dakit, bueno, tradizio amerikano metalero edo nu metalero horren ondoren, ez, geratzen, agertzen dan kutsu hori agertu zitzaion, era oso melodiko batean, oso, bai, baita, soinuarekiko beti izan da kurioso, baina kantuak sortzerakoan ere, ez dakit, bere identitatea mantentzeko kapasa izan zana, baina horretaz aparte, ez dakit, soinu desberdinak erabiltzen zituen baita, gitarraen partetik, produkzioen partetik, bueno, orokorrean, Wes Borlandek egiten duen guztia, beti niretzako errespetu puntu hori deko. Osea, bera pertsonalki, ez dakit, gustatuko litzaidak ezagutzea. Osea, ez dut olako rollorik eukitzen, olako pertsonekin, baina Wes Borland bai. Osea, beti danik emon dit, nola baiteko, ez dakit, bueno, erakargarria da, ez, tipoa. Hori lau dira, ez? Eta jatatuko litzaidak bat, saietuko naz lekutik aldatzen. Jodu Plantier, segurazki, bai. Hori da. Nahiko, es que no me he ido tampoco por los cerros, eta nahiko metalero ateratzen naz, es que gitarrez, gertatzen jata gauza bat, azkenian, holan, talde moduan entzuten dodazen gitar, bueno, Jack White baita, The Killseko gitarrista baita, es que, karo, osea, izenak berez badakizkit, talde mitikoenak, baina gero talde moduan beste rolloetan ibiltzen diren taldeen gitarristen esenak, igual ez da zein beste kontrolatzen, baina The Killseko gitarrista asko gustatzen da. Gaina, gertatzen jako gauza bat, geratu zitzaion, usteote, atzamar bat erdi bueno, ez dakit, gauzaren bategatik bere momentuan, eta egiten ditu riff asko, dropen, zeolan egin aldau tercera, bi atzamarregaz. Pues, karo, hortik atera dau behera jotzeko forma kurioso bat eta gusto asko dego, tio. Asko. Bueno, no, barkatu, kenduko bat, Graham Coxon, Blur, barkatu. Vale. Benetazko bost. Eta Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan, vale. Josu Simon, vale. Beti izaten dut, es el mejor peor guitarrista de Euskadi. Benetan, gustatzen jatazko. Gainera, bueno, beti, ona baino, ez dakit, artista da, tio. Originala, eta soinuek bilatzeko zaugeken... Lehen esaten genuena, ni hori bilatzen dut. Nire musikan hori bilatzen dut, eta beti danik eukin dut olako konexio berarekin, ze beti ikusi dut, naiz eta bakotzak bere estiloan da, bere rolloan ibili ez, eta berak bere imaginarioki, eta nik binerea, eta berak bere bideauki beren taldeekin, eta nik beste, rollo batzuetan ibili, beti ikusi dut, nola baiteko ikuspegi antzekoa dekogula, bai musikari buruz, eta bai soinuari buruz, eta bai kreazioari buruz, eta igual nerei gehiago kostatu izan zaite olako gauza batean sartzea, igual, bere momentuan, zen olako taldean ibiltzen zaren baita, emoten dizulako nola baiteko erantzunkizun bat, eta orduan, geratzen zara leku horretan ez, eta orain, igual ja bilatu dut nire espresio leku hori, baina, Josu, gainera tipoa ez el puto amo. Gero, a ver, que esta es jodida. Bueno, Gorosabel, vale, ya está, hemos dicho. Es que esta ni me roban, es que Aitor Gorosabel, hombre, claro que sí. Este las dugu cobratzen, eso que sepa. Hori da. Joe, qué movida, Este hiru. Harinaz pentsatzen. Matxin saldiaz, tío, me flipa, beti danik eskastin eta olain olatzekin jotzen da bena, es el puto amo. Zarautzekoa, tipo más majo, que las pesetas. Beti danik, ezagutzen geratxik, ondala milaka urte, azkenean enkor eta eskagazkiti nahiko ibiligenean holan jotzen eta kointziditzu gendun, eta,
como dicen, el sonidaken. Osea, beti danik, beti, baina badekoz kriston katxarroak, baina, bueno, baina ez seguro nago horri, stag bat emango bazenio baita. Baina baten izan nuen aukera egiteko froga, zebera esan heltzen, kontzertuan benen kontetzuko frogara, eta egin nituen pare bat kantu eta nahiko politak zen jotzeko, osea, kuriosoak. Oiek direz, 3. Bi falta. Vale, harinas, a ver. Eske nahi dut apur bat danetarik sartu. Sandot ja, indie rolloko talde bat, bueno, indie, ez dakit ja zer dan indie, baina bueno, esango dugu alternatibo, edo rock alternatibo bat, a ver, badau beste matxin bat, parkatu, Andoni, Matxain, es que me vuelvo loco siempre con Matxin eta Matxain. Baita laguna dana, zarautzekoa, eta baita egon zan idoiagaz jotzen denbora batean, eta beti pentsatu izan dut hori izango dela urrengo Seatreani edo urrengo gitarrista holan potentea, bai, beti, osea, badeko grin hori, tio, eta gainera errez egiten daudana, jotzen dao, ez dakit, oso era naturalean egiten daudana, tio, ez dakit. Nik uste dut, gaina oso gaztia da, tio, eske da puto asko, osea, nik ja benetan, osea, nik ja oso nagusia aurkitzen dut nire buru askotan, tio. Baina, ez dakit, bai, hori izango ditzateke, gero, a ver, azkena faltatzak ja. Vale, joe. Es que nahi dut danetarik esan, tío. Es que no se me ocurre así uno como de cada rollo. Venga, botako tolan... Vale, bai, bueno, igual apur bat, nire momentuan gaztean nintzanean eta olako amengo taldeak eta entzuterakoan, asko, ez dakit, sorprendu duen talde bat izan zalako, Gobernorsen hasikerako diskoan, lehenengo diskoan, lagun dan Aitor Antrejo. Orain berez ez dago hemen ez dago Euskadin berez jotzen edo lan egiten, bera Madrilen ja ondala urte asko jontzala, baina niretzako izan zen, bai, lehenengo aldia ikusten duena hemen Euskadin olako pertsona zaten da, gazte eta hurbil batek olako rollo eta olako, ez dakit, gitar, hero, pose eta teknika hori sekon norbait, ezagutzen duena. Eta oso, takit, momentuan oso erakargarria sortatu zitzaidan, da orain jarraitzen da, oraina musikaletan, eta uste jensekin jotzen duela orain, eta izango litzateke. Eta, bueno, igual, haciendo un plan rápido, esango nuke Arritzarregi zen, eta behintzat diskorretan oso gauza politak dekoz, eta netzako igual nire estiloko rolloa dekon gitarrista bat izango litzatekela, orain Delirium Tremens ekin dago, eta postenaz berri solan jotzen ibiltzeaz, eta Jimmy S.A., ya está. Vale, perfecto. 5 y 2 más. Amaitzen jongo batzuk, orduan, lehenengo ingoiat, bueno, ingotxea bi galdera, ditukela klasiko bat, eta gero euskal musikin egoeri buruz zitzen goiau pixket, eta txapan goiau, amabixe jotzea zizte orduan. Nitz egiten dasko, a mi kortame. No, tranqui, du espresate eta inungo arazoi gabe. Orduan, eman goiat minutu bat, eta minutu baten esan berko iztek, alik eta gitarra marka gehiena. Vale? Orduan, prestalao. 5, 4, 3, 2, 1, eman. Vale, Fender, Gibson, Schecter, Hammer, Kramer, Jackson, Charvel, Manson, Hofner, Saler ez zuen gitarra egiten, barkatu. Bat gutxi orduan? Bai, Kora, basagoen marka bat, Tokai, Squire, zen bestea, Geanele, Warwick, Fusion Blues, existitzen da, nik badakot bat,
PB, LTD, SP, HFJK, oie guztiak. HFJK horrek ez di balio. Ez, oiek ez du balio. Baina, Music Man, joe, esan ditze, Aria, Kora esan dut. Denbora. Bueno, eta Casio, ni badekot Casio bat. Eta Ibanez, falta gulitzat. Baino ez ditu hartu. Bueno, Baino emeretzi dituk. bueno. Eta momentu hontan, Corroboramos con la máquina. corroboramos con la máquina en primer puesto, jarriaiz. Bai. Bai. Ezin da. Etziok permisoik, baina, bueno, Benetan? por el pique. Bueno, pua bat, nabaldimak irazli, mozo. Vale, ba, bialdu koro revertido. Nere pua txikia utako bat. Ez dodaz gustoko, eskerrik asko. Vale. Horrek izan nahi dau, ez dakit zeuzen bat ordu sartzen ditudan nik zoman txirula eta olako ordialetan begiratzen bakarrik diciendo, no me la voy a comprar, no me la voy a comprar, no me la voy a comprar. Eta gehiago dauz, Osea, marka gehiago dakizit, baina, bueno, Ja, presiogatik. ja, bai. Ba, marka gaipau ditugela, oin nahi diat, la resistencia ikusi egin inoiz. Bai. Baki la resistencia galdera estrella zein dan, ez? Bueno, zeinetako... Bueno, principala, Vale, diruna. Nik ordi jatenaek, galdera hori pixket eraldau, eta nire galderiek zenbat gitarra dauzkek, momentu hontan, Momentu honetan, bai, ezen bate eukin horiek, momentu hontan ze gitarra dauzkek, zenbat dituk, eta danea zenbat diru alixo iba. Ba, ber, ingo recuento. Jaguar, hau, PB berdia dana, badaukat Epiphone txungo bat erosin ebana €1 eta jodo dasko horregaz, koregaz, eta ez dau txarto. Pastilla simple, arroyo Les Paul, parece como una tabla de planchar, arraroa, baina, bueno, kostatzen zaben gehiago funda, gitarrek baino. Casio bat, MIDI dekona, Telecaster bat LTD dana, basuak kontatzen dute gitarra moduan, zeskinan gitarra direz, baina lau sokakoak. Bueno. Bueno, ez, orduan ez. Ez ezaen beste, Fusion Blues, 6, klasika bat, Alhambra bat, 7, klasiko bat, eta estrato bat, erosin ebana. Beti izan azanti estrato, baina azkenian ez. Osea, azkenian hasi nintzen. Azkenean probatu nahi izan da, ez? Bai, egon nintzen pare bat urtetan estrato gaina Harley Benton bat, traketx bategaz, akademia batean lan egiten, eta oitu nintzen, tío, me parece que el fa en una estrato resuena como ninguna otra guitarra. Benetan, akorde hau. Bueno, hau ez. Esango entzateke, baina justo lehenengo trastiak de estrato batean super espezialak dire. Eta gainera da, berez luthier bat egindako estrato bat, hemen Rocking Guitarsen Bilbon dagoen denda batean erositakoa, bigarren eskukoa, un txollazo eta, vamos, una gozada. Ba, ez dakit, 8, 7, 8 esan dut, ez? Bai, Usteot. eta la pasta? Gutxi, benetan, dinotzut. Ni beti pentsatu izan dut, gitarra direzela mailuak bezala, tresna batzuk. Osea, ez dute inoz euki olako rollo miresmen astu. Igual txikitan edo gazteagoan nintzanean, bai. Eta noizbait inokin gold top bat, seguro. Baina momentuz, me parte la tarde y la cuenta bancaria. Osea, ez da gertatuko. Osea, Gibson, si estáis por ahí, pues eso, pues que caiga una. Ez, guztira, ba, ez dakit. Hau izan ziran, benetan, esango dut, eske prezioa. 1.100. Hau da garestiena. Vale. 300 da 30, 600 da esto, 1.000, ba, 1.000 ia, bestea, beste, 250, guztira, esango dugu, 3.500 euro. Sortze gitarra. Bai, ez da bain gezki, ez da. Osa, gutxi da, ez na zinaz... Hemen egon da jendea bi gitarrakin ja 3.500 kubritze zituna, en plan... Fender americana del 60, eta... No creo en eso. Gibson del 76, eta... Buah, en plan, esateo, joder, da, gitarra igual, ba hori, 2.500, 3.000 gitarra batek. Bai, a ber, eta beste... Badauz ikusteko hainbestera, Osa, nik ulertzen dut baita, norbaitek esaten badao, beira, nik bi gitarra nahi dudaz, baina bi gitarra nahi dudaz betirako, edo behintzat urrengo, ez dakit, 5 urtentzako.
Eta ogibidea da, nahi dut erreminta seguru bat eukitzea eta ondo funtzionatzea, eta egia da estrato bat. Gibson ja ez nahi izan beste fidatzen, ze dala urte asko ja gauza raroak heltzen direzela, kalidadearekiko, eta ez dakit. Osa, ez dut uste hainbeste, balio dutenik kostatzen dutena. Claro. Behintzat, azken urteetan, orain badakit Gibsona beste segunda mano erosi behar da. Gibson nahi baduzu, segunda mano jumar duzu, eta 2010 atzera. Ez dago ez. Hori da. Eski egon direz 10 urte oso txarrak, tío, oso txarrak. Osa, egon da jendea estudioan, no, es que me comen al Spol, ¿de cuánto? No, 1800. Tío, pues es una carraca, es una carraca. Es una carraca. Una carraca, tío, es que nabitzen dozu, eta ez dira zerosoak, hemen trasteak eta pulidu gabe, bueno, absurdo. Orduan, nik estrato batekin, estrato batetan, 2.000 euro ustea, 2.500 euro ustea ulertzen dut. Es un instrumento que es one time in a lifetime, ok? Baina netzako ez da. Nahi behar dut, beira, gertatu zitzaidan, hau zan, ere lehenengo gitarra garestia, ikusten duzu hau, ez? Bai. Vale. Respuesta sencilla. Bazegoen lenkoreko entsegu lokalean, bateri bat jarrita pilatuta gorantza, ez? Rollo matrioska, bombo, timbal, kaja, su puta madre, vale? Non jauz izan? Hemen, ton bat. Aste bat eukinda, aste bat berri erosita, aste bat. Eta hortik aurrera esan nuen, tío, es lo que hay, se van a romper. Osea, es que kotxe baten moduan da. Kotxe batek eramaten zaitu eta ekartzen zaitu. Gitarra batek eramatzen zaitu eta ekartzen zaitu. Beste leku batera, baina eramatzen zaitu. Hau etzaiat apreziaukoa, baina horri buelestek apreziaukoa, baina ikuste zema toke dauzken. Da hemen, hemen justu, hemen da. Hostia. Hau dana, zinturoia da, ez? Mitiko kremaierie. Bai. Mitiko kremaierie prakatakue, horrekin. Baina nahi gustatzen zite, nire balore extra bat ematezio, nik eintzizkoan marka doxek. Jodiatela gitarra hau, 100 ordu. Hori da. Azkenean hori da, bai. Eskolan izan behar da, tio. Historio bat. Katxardoek historio bat ukin behar dute, tio. Eta nik ez dakite saltzen, tio. Hori beste arazo bat neria. Badeko daz lagun batzuk, saltzen dutela, erosi ez dakitze, bakin hor, izaten naz, normalian haiei erosten dietena. Ez dakite saltzen, tio. Eta ez nuke inoiz, aldi baten saldu dut gitarra bat, ez, birritan barkatu. Lehenengo gitarrokin nuena, Predator bat, eta orain horregatik erosi nuen berriz, bueno, ez horregatik, bueno, ikusi nuen ez azpizok hau Predator bat zala, eta esan nuen, traepaka, apur bat, bueno, ja, hori, ez dakit, rollo romantiko horregatik, eta zazpizokako Ibanez bat, bere momentuan ez nuela erabiltzen, gainera etxuf oriente falseko gitarristari erosi nion, bere momentuan, osea que, bueno, sin más. Baina inoz gehiago, tio. Ez dut horretan sinisten, benetan. Osa, ez da niretzako. Ez da niretzako. Igual, noiz baiten gainera, zeu pentsa. Jai, 350 euroko gitarra bat zelan salduko dut. Zenbatetan salduko dut. Bai. 180 eurotan, zentzurik deko. Osea, oso txarto a ber, toko madera, esaten dena, baina oso txarto ikusi behar dut nire burua, olako erabaki bat hartzeko. Ez dut uste. Zanetzako konotazio emozionala handiagoa da ekonomiko baino, zere un romantiko, zere gilipollas, baina hola. Bai, ez que nik erabat entenditzea hau, ez que nik ibezela una huertan, esan nahiat. Nik erdozkeat, hor txuri hori nire lehenengo gitarra, mierda, gold, imitación, bending potente bat egin baixoz, probablemente la afinación se va, baina alare, hartzaukeat, ez tia saltzen, da zaugea da beste afinazio baten, arre estandar nuztia da hola, gollira jugar baldima, bueno. Baina azkenin nik hori, gitarra bakoitzek zehose aportauzik. Bai. Eta nahi kistor mine ematezi, nigan saldu, ez da. Bai, ez dakit. Bueno, gaur egun aldatu dela dana, eta gaur egun saltzea eta erostea, bueno, eguneroko gauza bat da, ez? Ondala gutxi hori, igual apope bajatu dela, eta hori da follon bat, osea, ez dut, kendu bar dut mobiletik, tio, osea, baina adibidez, karo, gertatu zei gauza bat, ja, gitarrekin ja ez dut beharrik, asetu behar, ja, uste dut, edo pentsatzen dut, behintzat, erreminta moduan ja dana deko dala, ja apur bat nolabait asetuta, orain ja teklatuekin hasinaz.
No quiero saberlo, baina, bueno. Beti ziok zehote, ez? Bai, azkenean soinuagatik, tio, netzako benetan. Osea, konturatu naz, azkenean soinua gustatzen zaidala, ez instrumentoa, ez musika, osea, soinuak egitea. Eta horrekin musika egin albadot, perfecto. Gitarra batekin bada, oso ondo, baina trasto bategaz bada, perfecto. Bai. Ja amaitzen juteko, galdetu behat alde batetik, nola ikusteken euskal musikin egoera orokor bat, kontzertuk lortze aldetik, komunikabideetan sonatze aldetik, nola ikustek pixket, manager, komunikabide talde erlazixo hori, pixket saltzie sartzeo, nahi baldimak, ez? Euk ze ikusteko, iri ze iruditzezak. Mundu hori deskribidu berko bauan, ze esango guke. Begira, bandala, bueno, hasikera batean, taldeekin grabatzerakoan, eta gero ja apur bat otoiren rolloa garatzerakoan, eta apurra pentsatzean eman zela ningo nuen. Ikusi dut, guztiok gauzela nolabait egoera berdinean, naiz eta igual talde apur bat ezagunagoak izan, edo ez ezagunagoak izan, baina, nire inguruan ibiltzen diren talde eta proiektuak berdin gabiz, eta uste dute ikusi dugula argi momenturen baten guztion artean zerbait egin beharko dugula. Ez dakit zehan ditu, ez dakit kolektibo edo asoziazio edo ez dakit zehan esan, baina minimo batzuk bermatzeko modu bat bilatu behar dugula. Nik ulertzen do, eta eskenean konsumo rollo bat dala, eskenean geratu dala ez, nola baiteko konsumo produktu bat bezala, eta musika beste konsumo produktu bat dala, eta taldeak eskenean horretan sartzen garela, baina konotazioak oso desberdinak dira, nik uste dut, ulertu behar duela, areto batek ulertu behar duela talde batek ezin duela jo, ez dakit, 50 euro truke. Osea, eta aretoak berez ez dugu ulertuko, orduan geuk egin beharko dugu noiz baiten, mugimenduren bat, edo hartu behar izango dugu erabakiren bat, hori gertatu ez dadin, edo hori gertatzen bada, jendeak jakitea, bermatu dezagun. Eta uste dut hori izan bardala hamarkada honetan emonten dan, ez dakit, musikalki emon bardan pausorik esanguratsuena. Nik azken ez nazartzen estilotan, da benetan ja nahiko, ez dakit, ja gogeikatutan nago rollo horregaz, beti entzun izan dut, estilo batekoak ez dakit zer, eta bestekoak ez dakit nor, eta zuen ez dakit zer, eta ez dakit nor, ez dakit batekit zer, eta ez dakit zer. Eta ez gertatzen zen, inork zuela zer egiten, bakoitzak bere heldotatik jarritzen zuela, eta noiz baitik lortzen bazuen apur bat, nola baiteko posizio importante edo eroso batean sartzea, bestei ez zion laguntza askorik egingo. Normalean, bizit nado dana. Ez dut esango beti danik olan izan danik, edo beti olan izan danik, nik sorte asko edo sorte handia eukindugu enkore taldearekin, nola baiteko, enkorek desente petatu zian. Ez dakit, petatu baino, hori nik beti izaten dut, nik kanpotik ikusten dana eta nik barrutik sentitzen dudana, inoz ez direz berdina izango, baina, ulertzen dut, momentuan nola baiteko esanguratu zonoa eukingo zuela. Eta geu bezala inguruko beste zenbait taldek, ez? Egon zian eskakeitan, ez dakit, nik beti ikusi doaz eskaketan, geure alboan egon ziren talde bezala eta beraiek beren rolloan, geuk ere rolloan, baina lehenengo aldiz ikusi nuen, bai beraiek eta bai eskastik, naiz eta estilo ezberdinogak izan, kauza asko genituela komunean, bai komunean esaten da, ez dakit, jo creo que komunean digo... Aman komunean. Aman komunean, ez que komunean da en el baño, bai horregatik, barkatu. Komunean ez, aman komunean. Orduan, bai, ez dakit, grinak eta kriterio bat, tio, eta hori ez dote, no quiero flipármelas, baina nik uste dut geure momentuan edo geure denboran, geure inguruan egon ziren taldeiek, saiatu ginela hori, kriterio bat mantentzen, tio, eta kalitatezko musika bat egiten, estilotatik kanpo. Ez zuen, edozein gazoak ez zuen balio. Ja egon bizi izan ditugu, ez urte asko, non hainbat estilo eta, eta rollo desberdin eta igual ez oso landuetako taldeak egon direzela, eta uste dut bizi izan dugula momentu bat non jakin izan dugun behintzat
zelan gauzak zelan egin nahi genituen, eta noraino heldu nahi ginen horretarako, ez? Eta nik uste dut, horretan jarritzen dugula, orain, dauz adibidez, netzako beste adibide argiena Merina Gris da. Gustatu edo gustatu ez, hasikeratik oso argi okin dute esan nahi duten egin, eta beraiek ez dute inori gezurrik esaten. Osea, esto es lo que hay, esto es lo que tenemos, es nuestro rollo, es lo que nos gusta. Eta nik uste dut, norbaitek hain argi badauka berak zer emon nahi duen, jendiak beste era batera jasotzen duela. Eta nik uste dut orain momentu oso garrantzitsu batean gaudela horregatik. Zeia, eski ikusten duzu, edozein jaietako egitaragua, eta askotan ikusten duzu mojinos eskozios, eta loko gauzak. Eta ez dekot ezer haien kontra, eta ulertzen dut jaiak baita direzela apur bat guztiontzako, eventu bateratzaile bat, baina zaila egiten zaitu ulertzea, zergatik ez dagoen musika berri gehiago, talde berri eta talde txiki gehiago, talde txiki, baina ez gratis. Osea, talde txiki, baina, egoera minimo batzuk asetuta. Eta uste dut, geure kabuz egin behar izango dugula beste bide bat, eta gustatuko litzateke ni behintzat autoiren bidez, nire inguruan dausen talde hoiekin apur bat mankomunean mugitzea, nik adibidez, urte asko daramatzat bulk taldea gazlan egiten teknikari moduan, eta apur bat ikusi izan dut, beraien inguruan, nahi eta nahi ez, edo era apur bat akzidental batean, edo, eta beste batzutan igual bilatuta, baina beti egoten dala, ez dakit, borborrean ikusten duzun ambiente bat, eta bai amengoak, bai orkoak izan, punk edo, ez dakit, edo stoner, edo post-punk, edo danadalakoa eginda, edo inkluso, ez dakit, Silitia, Silitia ez da berez rock, ez da rock talde bat. Silitia movida oso raro da. Baina, sentitzen dut, nire urbila dan kontzeptu bat, ez estilo bat. Hori da. Eta nik uste dut orain hori izan behar dela ez gure apur bat, errealitate hau lantzeko kriterio edo. Antzekotasun hori sentitzearen moduan bizitzea, ez hainbeste estiloan edo katxarroetan edo katxeetan edo rollotan ez. Osea, estar de acuerdo en lo que estamos de acuerdo. Eta beti izan behar da, hasik eran esaten genuena. Zer eukingo dau beti, nik irakasle moduan, ikasle batega zeukin behar du beti komunikazio puntu bat. Naiz eta bakotzak estilo desberdina jordatu. Bamen berdina gertatzen da, tio. Eta azkenean, askotan mentzatu, pedagogiarekin zentzu asko dekola baita hau. Azkenean, norbaitek erdez saltzen badio besteari zer nahi dauen, besteak ulertuko dau, eta orduan errezago izango da konexio bat emotea. Baina zeuk ez badekozu oso argi zein dan zeuk emon nahi dozun mezu hori, zaila izango da. Eta beti irekita, tio, eta beti zaitu bar gara, bestea ez izorratzen. Pues eso, amar al prójimo, si es que ya lo decía el primer comunista. Bai. Ez dakit, ez que nahiko filosofiko jartzen da zonetan, tio, oso barnean asko ikutzen dit, azkenien, lan egiten dute hainbeste talde ezberdinekaz, eta ikusten duzu, tio, jendiak etortzen dala onera, estudiora edo zuzeneko batera, tio, bere bizitza dalako, eta, kostaten zaita asko batzutan, ulertzea beti ez dabela funtzionatuko, eta askotan ez duela funtzionatuko, eta askotan pertsonaiek jungo direzela nahiko, sentsazio kaskar bategaz, ez, eta ez dakit. Eta, nik uste dut, ez dute inolako izen konkreturik esango, baina uste dut Euskadin emoten dan oferta kulturalaren medioak edo aldatu behar direzela. Edo ditugula. Bai, egiz esan nahiko adoz notxio girekin. Eta ez da gaztearen asunto bat, gazteak egiten da bere lana, eta nik uste dut, beste kapa batean, geruza batean sartu behar dela, apur bat kontzeptori. Jai batzordetan, lagunen arteko konversazioetan, apur bat normalizatzea, zeu honetaz bizitzen zarela, edo saiatzen zarela, esan nahi dut, ez? Zeure funtzio orain, nigaz hitz egiten egotea, norbaiti, gau hau, bestakit, momentu desberdin bat mondio. Eta, bai. Netflix hieroi ordaintzen dugu, eta ez dugu aldetzen. Holako gauza berdinak izan behar direz, tio. Zeure lana, nire lana, eta artean, inguruan, dauzen guztion arteko,
bueno, konpromeso hori eman bar dala. Askotan, zaila izango da, eta batzutan gertatzen da, kalitatea ez izatea, gertatzen da, eta baina nik uste dut bakoitzak ja nabaritzen duela zergatik ez dagoen funtzionatzen zerbait. Osea, no somos tontos. El que ve que no tira, pues dices, oye, pues igual no es lo mío, no pasa nada, baina. Igual algo nik uste hay, dut, no? Bai, baina badauz, baina alanda bere saiatzeko aukera aukitzea, tio, eta berme minimo batzuekin. Baina, a ver. Bueno. Nos hará mejores la pandemia. Mucho mejores. Hemen utziko, jau. Ja, 2 ordu eta 6 minutu indizki hau. Yeah. Nik uste... Rekord. Ez, errekordek uste dizen hola, lierreko etxarrikin. Bueno, vale. Hasta mañana, entonces, bai. Egon gintua, 2 ordu terdi holako zerbait, más o menos. Vale. Lehen ez den bezala baina maitzeko engo jau, hijo Isaac zehozea. Nahi egena, riff bat, edo arpegio bat, edo nahi egena. Eta nik ungo nauk ire gainetik improvisatzen. Raid bat ingo jat, baita. Jende hau dana bialtzeko beste kanal batea. Bueno, eskerri asko pasatzen da noi, eta beste bat arte. Apa, ahí. Eskerrik asko etortzeatik.